Kaixo, bideo honetan HTTP zer den eta HTTPS erekin dituen ezberdintasunak azalduko ditugu. HTTP eta HTTPS saretik datua garraiatzeko eta bidaltzeko jarraitzen diren arau multzoak dira. Azken finean, internet erabiltzean informazio trukaketa bat gertatzen da, mezularitzan gertatzen den bezalaxe. Demagun, mezu bat bidali nahi dugula. Nola jakin dezakegu mezu hau ez duela inork lapurtuko ibilbidean? HTTP erabiltzen badugu, mezu honi lapur batek ez usar dakioke, eta guk ez dugu horrelakorik gertatzerik nahi. Aldiz, HTTPS erabiltzen badugu, mezu hau irekitzea ezinezkoa izango da. Lapurrak ezingo dio esku sartu. Oso ondo gastuta joango da, eta soilik helburuko pertsonak irakurri ahalko du mezu hau. Navegatzaileetan oso erraz ikus dezakegu modu segurua navegatzen ari garen edo ez. Adibidez, Google Chrome erabiltzen badugu, hemen goian adierazita egongo da HTTPS erabiltzen ari garela. Hona hemen beste adibide bat. Mozilla Firefox navegatzailean ere antzeko zerbait agertzen da, HTTPS erabiltzen ari garela adierazteko. Hau da, navegatzailean ari garen lekuak arriskutsuak ez direla esateko. Ikus adibide hauek.